Bueno, berez pribatutasunak beti dakar olako marko deseroso bat, ez? Nolabait orain arte ere, adibidez, osasunaren krisi honen aurretik ere, edozein sare sozial edo edozein aplikazio erabiltzen duzula, berez onartzen dituzu pribatutasuna murriztu dezaketen, gutxiago edo gehiago, baina murriztu dezaketen erabilpen baldintza batzuk, ez? Hortaz, pribatutasunak beti ekarri du konpentsazio ariketa hori, eta zoritxarrez esango nuke, baina bueno, egia da askotan jotzen dugula batresna batzuk erabiltzera onartuz pribatutasun hori maila batean behintzat murriztuko dela, ez? Batetik kuestionagarria da, momentu honetan, printzipioz konfinamentu totalerako ibilbide bat egin daitekenean, oraindik ez denean konfinamentu totala eskatu, alegia, pixkat arraroa litzateke olako aplikazio bat sortzea, ez? Aurretik behar bada beste neurri batzuk hartu beharko zirelako. Eta neurri horiek hartuko balira ere, egia da oso marko arriskutsua jartzen duela, osasuna eta pribatutasunarena. Eta nik herritar heldu eta arduratsu bezala, nik biak nahi ditut, eta uste dut instituzioek biak bermatu behar dizkidatela. Osasun sistema kalitatezko bat, eta publikoa, eta bestetik, nire pribatutasuna eta nire datuak nik kudeatzeko aukera eta nik kontrolatzeko aukera. Eta hortaz, bueno, ikusi beharko zen, etortzen baldin bada, ikusi beharko da, eta aztertu beharko da, zein diren baldintzak, nola azaltzen diguten ze mailatan ze datu beharko dituzten, ze mailatan aukeratu ahalko dugun zer datu eman eta zer ez, ze mailatan aukeratu ahalko dugun parte hartu edo ez, azkenean gu geu izateko erabaki horiek hartzen ditugunak, ez? Nire pribatutasunaren gainean nik aukeratu beharko nuke. Beste galdera bada, kultura hori edozein lekutara estrapolatu daitekeen han egin den moduan, ez? Nik uste dut, egia da Europak bere hortan pribatutasunaren lege aurrerakoiena eduki dezakela, baina badugula ere kultura bat, nun printzipioz hori ez dugun bere horretan onartzen, ez? Orduan, egia da han erabiltzea inkluso derrigorrezkoa izan dela, eta hemen ikusi beharko zen ahalduntze horretan, hasteko derrigorrezkoa izatea, hasteko datu guztiak beraiek esaten duten bezala partekatu behar izatea, ahalduntzetik oso urrun legoke, ez? Kasu hau ez da bereziki COVID-19arena, baina ahalduntze hori ulertzeko oso adibide egokia dago Bartzelonako udaletxean. Sekulako lana egiten ari dira transformatibo digitalarekin eta beraiek datuen kontrola herritarren eskuetan uzten dute, ulertuz herritar arduratsu eta adimentsuak direla, nahikoak gaitasun daukatela, eta nahikoa ulertzen dituztela gauzak erabakitzeko beraien datuen aurrean zer egin nahi duten, ez? Bueno, nik uste dute ez dela estrapolagarria Hego Korean eta Txinan egin dutena hemen, eta iruditzen zait, etorkizunean baldin eta pribatutasuna osasuna horretan, horrelako aplikazio bat jartze baldin badute beharrezko bezala eta horrek salbatuko bagintu bezala, eta horri baietz esango bagenio orain bizi dugun oharkabeko xok honetan, seguraski gerora ere horrelako gauzak erabali ahalko dira eta normalizatuko da nolabait gure lokalizazioa eta gure barneko pribatutasunarekin oso lotuta dauden datuak banatzea, ez? Eta herritar bakoitzak neurtu beharko du zein den bere oreka propioa pribatutasuna murriztu daitekeen aplikazio bat erabiliz, baina osasun globalari eta norberaren osasunari ere lagunduz, ez? Orduan, pribatutasun hori eta oreka hori mantentzeko aplikazio horren erabilpen baldintzak egon behar dute oso ondo idatzita edozeinek ulertu ditzan, ze gaur egungo aplikazioen erabilpen baldintzak nire amak adibidez ez dakit ulertuko lituzke, baina seguraski ez nik bezain azkar, baina nik uste dut oso garrantzitsua dela ulertzea jendartea momentu honetan ez dagoela bere egoera arruntean, ondo eramaten garila ematen duen arren, badagoela hor, atzeko xok hori bezala ez, eta hortaz instituzioen ardura ere bat dela nolabait horrekin ez jokatzea. Eta pribatutasuna jartzea ere osasunarekin bezala lehenengo lerroan, ez? Eta ahalduntze horretatik oreka hori bilatzen saiatzea.